Jangoiko txiki eta kanposantua. Errenteian, garai batean, kanposantu zaharra zegoen, Gaztelutxo izenekoa. Gero intzuten parketxo bat, desegin parketxo bat. Baina konserbatu zituzten gauza batzuk. Horien artean, garai bateko sarrera, harriz egindakoa, hori mugitu, beste leku batera, baina deigarriena sarrera horretan, zera da, bertan dagoen inskripzioa, harrian eginda. Eta inskripzioak onela dio. Orain esaten duzuegugatik, gero zuengatik esango dutena hil ziren. Aspaldiko garaian ere, Jangoiko txiki izeneko gizon bat bizi omen zen. Gizon gaiztua, denak beldurra zioten. Eta gizon honek, Jangoiko txiki honek, ez zituen bat ere gustokuak sorginen eta hildakoen eta agertutakoen historioiek. Berak, ez zaukalako zerren beldurrik. Gertatu zen behin, gau argi batean, ilargia bete eta zegoen gau batean, Jangoiko txiki, herrira zetorrela menditik bera, bere karruarekin, eta garai hartan, errendirean sartzeko bide zaharra, kanposantu zaharraren ondotik pasatzen omen zen. Bera, lasai asko, bere karruarekin, eta kanposantura gerturatzen ari zela, zer ikusiko antxe sarreran, eta gizon bat, traje dotorerekin, eta txapelarekin. Orduan, Jangoiko txikik pentsatu zen, hau dira nire herrikoak niri susto bat eman nahi diatela. Sustoa nik beraie emango diet. Karrotu jetxi, eta poliki xili-xilik, gizonaren atzekaldera heldu zen, esku altxa, eta txapelak endu, eta just orduntxe gizona, desagertu egin zen. Jangoiko txikik, etzekila zer egin, esatzen, lan gehiagin egin dut azken aldien, lotara nikoa. Lotara sartu, gau horretan bertan sekulako amets geiztua izan omen zuen. Amets egiten zuen, lurra, tetxua, dena paretak, dena desagertzen ziela, eta bertatik sugarrak. Eta su artetikan hildakoak. Eta hildakoak bere ganantza zetozen. Gerota gertuago, eta bertan zeudela, esonatzen zen, izerditan eta beldurrak airean, eta horrela gauero. Eta egunez ere, gertaera arraroak gertatzen ziren bere etxean. Berak esaten zuen presentziak somatzen zituela. Bazutan norbait beratzen egongo alizezela, edo negarrintziriak, pausoak, horrela egun bat eta beste egun bat eta gauez ere, eta zintzuela gehiago, apaizaren gana joan zen. Eta zaldu zion, bere arazoa zein zen. Eta apaizak, hori gertatzen zaizu, hildako bati, bere arropa bat kentzagatik. Eta bueltatzen ez diozun bitartean ez duzu pakerik izango. Eta zer egin behar da hildako bati bere arropa bueltatzeko? Adiegon. Ara, itxoin behar duzu berriro gau argi bat heldu arte. Ilargi betearekin. Orduan, txapela hartu, kanposantura igo, eta Elizako kanpandorrean gaueko 12 jotzen dutenean, hasi irakurtzen handagoena, behin. Gero kanposantuari buelta bat eman, bigarren aldiz irakurri, bigarren buelta eman, hirugarren aldiz irakurri eta hirugarren buelta eman. Eta orduan, hildakoa agertuko da. Eta bera konturatu gabe, txapela bueltatu behar diozu. Ze konturatzen bada, berarekin eramango zaitu. Bai, alaxe gut. Eta itxoin zuen, eta gau argi batean, ilargia bete eta zogen gau batean, txapela hartu, kanposantura igo, eta gaueko 12 kanpandorrean jotzen hasi zirenean, hasi zen irakurtzen lehenengo aldiz. Orain, esaten duzuegugatik, gero zuengatik esango dutena, hil ziren. Eta buelta bat eman zion, kanposantuari. Bigarren aldiz irakurri. Orain, esaten duzuegugatik, gero zuengatik esango dutena, hil ziren. Eta bigarren buelta eman. Hirugarren eta azkeneko aldiz irakurri zuen. Orain, esaten duzuegugatik, gero zuengatik esango dutena, hil ziren. Eta hirugarren buelta eman. Eta azkeneko iskinari buelta ematerakoan, Aranun ikusten du, gizon bera agertzen, traje dotorerekin eta txapelik gabe noski. Jangoiko txiki txapel hartu zuen, alaxe, eta joan zen poliki, harren bizkarratzean jarri, buru gainean txapel altxatu, eta orduan askatu.
eta txapela satute, hasi zela jaisten poliki flotatzen. Eta hildakoaren lehenengo burukeilia ikutu zuenean, raz, azkenean, harrapatu zaitut, hainbeste denbora zure azetik ibilita. Eta orduan, zabaldu zen antxezuloa, eta bertatik desagertu ziren jangoiko txiki eta hildakoa. Hori itxi eta horren froga gelditzen da jangoiko txikiren zuloa. Eta esate dute, hanka batekin zanpatzen baduzu, desgrazi bat izango zula. Baina biankekin zanpatzen baduzu, gainean jartzen bazara, hil egiten zarela urtebeteko epean. Baina hau ez da okerrena. Okerrena da, obrekin eta esan dizuet, aldatu dituztela gauzak, eta espaloia zabaldu, sarrera aldatu, eta orain ez dakigula oso ondo, jangoiko txikiren zuloa nun gelditzen den. Eta behar bada, joaten bazarete, parketxo horretatik pasiatzera, eta konturatu gabe, zapatzen baduzue, jangoiko txikiren zuloa, desgrazi bat izango duzue, ez dakizuela zergatik. Eta sinisten ez baduzue, zoazte, renteko kanposantu zarrera, Gaztelutxo kanposantura, eta antxe ikusiko duzue, inskripzioa, ikusiko ez duzuena, zuloa izango da.